Igande ederra izan dezazula senide. Gaurkoan abiatzen gara urtean zeharreko garai mamitsu honetan barna eta meza ospatu aurretik komeni da, beti bezala gure bihotzak prestatzea. Jainko hitzaren eta eukaristiaren janariak erabat on egin dezaigun. Aurreko igandean, Joan Bataiatzaileak modu oso berezian aurkeztu zigun Jesus, jangoikoaren bildots bezala. Eta Elizak eskatzen zigun alde batetik ez berataz lotsatzea, eta eraberean gu, munduaren erdian, Jesusen bihotzarekin jarrerekin bat eginik jardutea. Bihotz xallo eta baketsuaz denei erantzunez. Gaurkoan Jesusek berak erreinu aldeko bere lanari ekiten dio. Ez du nahi bakarti agertzea, bakarrik aritzea, familia berri bat sortzea baizik. Piztuera ondoren Magdalako Mariari eskatu zion. Zoaz nire senideengana eta esaiezu, neure eta zuen aitarengana noala, neure eta zuen jainkoarengana. Jesusen ikuspegia beraz hauxe dugu, gu bere senide, eta bera gure batasunaren aldeko saiatuko da. Berak bidaltzen digun espirituaren eraginez. Horrela azpimarragarria da Jesusek gaurko evangelioan ikusten den bezala deia binaka egiten diela bi anai bikoteei, Pedro eta Andresi, Santiago eta Joani. Zatozte nirekin eta giza arrantzale egingo zaituztet. Deia ez die egin bakoitzari bakarka, biei elkarrekin baizik. Eta gero, misiorako lehen saiakeretan binaka bidaliko die ere. Horrekin, zer esan nahi oto digu jaunak? Fedeak berezko duen izaera komunitarioa. Jauna ezpada bakartia, maitasun utzezko izakia baizik, munduan bere irudi izar behar dugunok, hoixe behar dugu izan, ezaugarri nagusi. Bestela esan da, gure elkarteak zatikaturik dauden enean, gure sinesgarritasuna galdu egiten da. Hori maila guztietan gertatzen da. Familian, taldetxoetan, parrokian, elizbarrutian eta eliza unibertsalean. Lege hau ezinbestekoa dugu. Eta elizaren lehen urteetatik horrela ohi izan da beti. Gaurko epistolan horixe bera adierazten digu San Paulok. Senideok, Jesukristo gure jaunaren izenean arren eskatzen dizuet, bat etor zaitezte guztiok eta ez bedi izan zatiketarik zuen artean. Bizi elkar ongi harturik, ikuspegi eta iritzi bat bera duzuela. Korintoko elizari zuzentzen zion Paulok eskutitzau. Berarentzako oso larriak zirelako Kristau eliz elkarteko zatiketak. Jesusek berak, azken afarian horixe ezarri zuen berri onak fruitua emateko baldintza. Egizu guztiak bat izan daitezela aita, zu nirekin eta ni zurekin biok bat garen bezala. Hauek ere bat izan daitezela gurekin. Batasuna, komunioa ezinbesteko du elizak, horrek baldintzatzen baitu ezer eraiki ahal izatea. Etxea hondarraren gainean eraikitzea bezain zoro delako gure Kristau elkarteetan zatiketan izatea. Pauloaren gutunari esker, Korintoko eliz txiki hark, urte batzuen ondoren, Greziako herrialde hura Kristoren evangelioaz bete zuen. Gauza ez da, gu kristauok asko edo gutxi izatea. Benetako izatea baizik.
eta gure arteko liskarrek desitxuratu egiten gaituzte. Eta gure fedeak erabat galtzen du, bere erakargarritasuna. Beste instituzio bat gehiago besterik bilakatzen da. Erlijio bat sostengatzen duten zoro batzuk besterik ez dute ikusten gugan. Hargatik norberari dagokigu, benetan aztertzea. Zein haustura dudan nik, edo zein senide kristauekin, parrokoarekin, apezpikoarekin, aita santuarekin. Beren ideologia ez dudalako konpartitzen, beren estiloa nirengandik hain ezberdina delako, bere karisma ulertzen ez dudalako. Elizak bizi duen batasuna ez da ideologia totalitarioena bezala, non ezberdina dena isilerazia den edo akabatua izaten den. Gure batasunak espiritua du eragile, eta aitak eta semearen arteko batasunean txertatzen da. Ezberdin izatea ezpaita arazo, ahalbide baizik. Espiritua artista hutsa da, eta ez da inoiz errepikatzen. Ez daki klonatzen, munduak egiten duenaren antzera. Gure elizbarrutietan berritze asmoak gero eta indartsuagoari dira garatzen, eta eliza benetan misiolari izateko lehendabiziko lana bihotz batez eskatu behar diogu jaunari bat egin gaitzala, Hirutasun Santuaren antzera. Hor bai, eliztarrok fruitu ugariak izateko, erroak eta sustraiak sano behar ditugu izan, zuaitz baten antzera, indar bizigarriak, kimuak erne ditzan, ongi ostatu dadin dena, fruituak ondu daitezen. Korintoko senide haiek aintzat hartu zituzten Pauloren hitzak. Izanen dugu gure giroetan, parrokiatan, elizbarrutian, batasun horren alde borroka egiteko kemena. Jokoan dagoena ez da gure giza asmo bat, Jainkoaren erregetzaren garapena baizik. Eta milaka gizaki hor ditugu. Zain, norbaitek salbamena badela adieraziko dien mezularirik bai edo ez izanen den galdezka. Batasun horren bakea eman dezaizula jaunak. Hurrengo beste bat arte.